Ari naiz Maitena Aiarzabal Retegi, Peskaderia Santa Maria Arrandegiko nagusia naiz, trintxerpe aldian, azkoen ekalian. Euskaraldia aukera bada, euskaraz hitz egiteko modu ireki bada. Txapa izan ez izan askotan, urtean zehar ere bai, belarri presta asko daude. Badakite euskalduna naizela eta askotan ostiral arte eta ez dakiz zer, eta bueno, oso ondo. Joku moduan batzuk iteute, bira hoan gehiago ez dakiz zer, ari naiz ikasten, da. Pasaian ere entitateak ere parte hartziaren etzako oso importantia da, porque kalian ere dendak ere bizitze dutela ere euskera eta horrek asko launtzen du euskera maila igotzen da baloratzen ere bai, ez? Askotan ikastolakuak ere, ume txikiak etortzen dira, arrandegiak ikustea, dendak ikustea, baina aprobetxatzen dut, arraian izena guztiak euskeraz, aber zema ze izen du ez dakiz zer, eta bueno, holako gauzak egiten.